Bi egal ala 8 hanka. Baina poesian egutegiak daude, eta arratsaldeko 5. Emily Dickinsonek tea ze ordutan hartuko tezuen galdetzen dio nire buruari. Akaso, portzelana finezko kikara ertzean, gurinezko pasta bat, arkatzaren grafito arrastoak, ustekabeko maiuskulak eta amarik gabeko marratxo zurtzak. Bere logelako 4 hormetan margoturiko loreak biltzera ere, gauez irteten alzen. Baina hau ez den beste mundu batean galtzeaz ari naiz, eta inoiz ere aurkitua ez izateko, lorik egiten ez duten erlei egin beharreko inbokazio ez. Guztia, asteazken goiz hartako kafesnearen tristuretan hasi zen. Atreiuren zaldi zuria, hartaks, katilloaren naigabea zeharkatzen ari zela ito zen. Trago bakarrean gosaldu nuen. Geroztik, nire barrenean dabil galopan, organoz organo, tundra beltz eta gibel lautada, harrizko gaitza irentsi eta aspaldiko udabeteak lasterkatzen ditu. Behin baina gehiagotan, Michel Manasé izan naiz, Konstituzio plazako 100 metren memorian irauten. Bitxiontzi batetako baletan zaria bezala, ohe aurrean, erdibiluzik, eta frantsesez girabiraka. Hamlet izanez, ala ez izanez, 2 aldiz iraun badut, behin bakarrik irauten ez dakidalako izan da. Ez galdetu nola, akaso beste zeru bat izango da, ala ies baten lausoa. Baina gauza da behin, baztango enbor batean, krabaturi geratu zen naizkora poetiko bat izan nintzela. Eta izan naiz, Odiseoren itsasontziaren pazientzia, udazkenaren balkoitik behera estropezu egin, eta negutxar baten orkatilaren zaintiratua, hilala biziko 17 segundo. Esan, non topatu liteke itsasbizimina irakurriz ez bada, non mentafin usaineko iuntzeak, poza eta gero izaten da, hitzen artean noala, nahasten naiz poesiarekin, kea belainopean bezala. Sarritan, oso sarri, ni ez naiz hemengoa izaten. Eta arma baten ariak gora eta beraka baietz erantzuten du. Saturnon ere bizi izandakoa naizela. Lurrazpian topatu nuen Dostoievski eta hark zera azaldu zidan. Hitzak ipurdiazpiko txintxetak bezain deserosoak izan daitezkela. Ez didazue sinetsiko, esaten badizuet, Machadok Juan de Mairenaren klasetako apunte guztiak pasatzen zizkidala. Ez esan ez, irakurriz galtzea baina gauza ederragorik ez dago. Haragia gehiosto, haragi osto delako. Egun sentiaren esku izoztuak, logelako leiotik sartzen zaizkidalako. Eta beti iratzarririk zaudelako, Alejandra. Izarrik gabe, eta azpian ni nagoelako, Alejandra. Iritsi nahi ez duen egunaren azala, zalantzan jarriz. Beraz, zenbat lur behar dituen gizon batek galdetzen badidazue, erantzungo dizuet, irakurtzen badu, lur bakar baten beharrik ere ez duela inoiz izango. Idazten dudanetan ere, utzidazue mesedez galtzen, izkiak zangoak bezala ordenatzen eta jaran jartzen. Poesia, jainkoaren hizkuntza dela entzun nuen behin. Utzidazue jainkoarekin mintzatzen. Bere mantuaren azken ertzeko ariaren liazkia, hatz bakarrarekin ukitzen. Itsaso Adriatikoaren urrazalean ahoz gora etzaten. Utzidazue ekialdetik mendebalderako tortikulia duen eguzki lorea izaten. Uppsalako tenpluan idiadar batetatik eztiura, garagardoa, ala odol eskandinaviarra edaten. Behin baina gehiagotan saiatu izan naizelako galtzen, benetan galtzen. Hartarako irakurtzen dut, hartarako idazten dut. Ohe gainean uzten dudan minaren gorputza, behingoagatik abandonatu nahi izaten dut. Utzidazue nagoen lekuan, nagoen eran, naizen horretan, geldirik, atximurrik ere egin gabe.
Utzi dazue mundu honetako ez banaiz, akaso beste munduren batekoa izaten. Barruan ditudan sorkuntza masiboko armak erabiltzen. 2 egal ala 8 hanka. Ointxoen mizelioen marmarretik luzatzen diren arizpien hasiera, korapioa eta bukaera izaten. Ez nazala mesedez inork ere aurkitu, baina dena den, deskuiduan aurkitzen banauzue, eta tximista baten gihargizena bezala errealitatera itzuli, ez da axola. Imaginazioaren belaontzia itsasoan daukat, libre, oiala zabalik, eta ize berria nire alde. Gainera, beti izan ninteke Adanik gabeko Eba, edo agian hobe Adan eta Ebarik gabeko Subea, eta guztiari merezitako hasiera piztiago bat eman.